eskarpen handiku hemen. Bigarrengoan hartz. Bukaeran, eta azkenik, Zuriko Latalla D. Bueno, erabaki dute, hirugarrenetik hasiko geha, hirugarrengoa, ja dagoeneko txapela dakaburuan, Zuriko Latalla D! Nauzi, Zuriko, nauzi, nahiko txapela bazkatxien honek. Bigarren, Zeroan Errekondo. Eta aurtengo txapelduna noski, Sagardo egunaren 37. hontan, Anartza Ingurua. Sagardo kaja, oain gazta, talaizte txapela buruan. Zorionak, Anar, zorionak. Datorren urte itxamarko du berriz txapelketa ikusteko, jarraitu, oaindik anpixka falta zaigulata. Botan edute bat. Bai, dana batea itxoen, Anar, dana batea itxoen. Bat, bi, ta hiru. Txalo bat irurentzako, ez da lan errexea hemen, hotza gainean, Sagardo botatzea.